gaizki. Ugaldu egin behar dugu. Mundua pailazo txikiz bete, haunetan ere pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo! Pailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. Mundua pailazo txikiz bete, haunetan ere pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo naiz ni, Pailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txikiz bete, haunetan ere pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo! Kaixo, denoi, superbateko lagunak. Gaur zer egingo dugun zue denokin? Denetik egingo dugu, ez da txiribiton, kantuak, dantzak, humorea, pailazokeriak, txisteak. Baina nik orain prestakuntza batzuk egin beharra ditut hemen atzean. Beraz, segituan eizuekin, agur. Eixo, neuk ere eta txibitonek ere prestakuntza txiki batzuk egin behar ditugu, Hain ondo egoten baita, super baten bakizu eze pentsatu dugun. Oporretara etortze ona, oporretara! Soiztu duzue. Lanea, ez da pentsatu ere, gu oporretara etare gaituk, euski hartzera. Hemen. Txiribiton, elefante. Eta hipopotamo. Hor, ezin duk amakautzi. Baina, uste duzu ez du kasurik egiten, Bat ere, txiribiton, hor ezin dela amakautzi. Zergatik? Esalduk ikusten hor txingurri badagoela. Bai, azpi hortan. Baiet, hor txingurri izugarri handi badagoela. Super txingurri bat, noski, super baten gauderiz, super txingurri bat. Bai, ez du ikusten? Nik erakutsiko ditet, ikusiko. Ze babua den, beti pikatzen du. Txibiton potolon. Ze? Ez da txingurri badagoela? Horretzago txingurririk, Ez? Ze uste, tontoan eixela? Engainatu nahi nauk, ostikoa itzultzeko. Gaiet, txingurririk aldago? Lasai. Nirri engainatzen duenik ez da munduan, lasai. Ez dit ostikorik emango. Hemen etzauk txingurririk, menaz, akabo tontokeria, justu guabonek, ni engainatu gana, abuela. Ni pentsar! Nola? Abai, Baldakik honek zer zain nahi duen, txiribiton, borroka! Borroka latza gainera. Txiribiton, hau aldazuen betiko martxa, liskarra eta negarra ez alduk dizue beste ezer egiten. Tira, lagunak esaidazuen meserez, nork abiatu ditu gaurko istilu guzti hauek?
Mirri, egi esan ez dakit zergatik galdutu dudan ere hori... Banekien lehendik ere. Txirri, Zer? nik esango diategia. Zer esango didak? Ziribiton, potolontzi, melokoto justelorrek, engainatu nahi zen hau, adara jo nahi zen zidek, eta zentziak hemen txingurri bat zebilela. Txingurri bat zebilela esan di? Mirri, hori esan badik ez dik gezurrik esan. Ze, atzean ibilera izen hortan, ni neronek ere txingurri bi ikusi ditut. Haietako batek ikusi nahuenean esan dit, kaixo, pailazo, eta besteak berriz ikusi nahuenean, ongi etorri, txirri esan dit. Orduan txingurri ez, poeta izango zen. Txingurri ez. Ahara, baina begira nundu zuen oraintxe bertan txingurri bat zuen atzean. Ikusi. Ikusi. Ez dia ba ikusten. Ikusi. Baina zein jozoak zareten mirrita txingiton. Ikusi ez, baina sentitu bai. Sentitu bai egiten du. Hemen txingurriak daudenik. Hemen ez dago txingurririk. Hemen dana txukuna dago, garbia dago, ez dago inolako. Zer, txirbiton? Hemen esaten izuen, ez dago... Zer diru? Hemen... Txingurrik ez zegoela, txirri? Txirri? Zer? Zer hori txingurrik ez zegoela, Txirri? Bai? Ja? Aizu, Txirri. Zer? Ez zaitez beldurtia izan. Naiz beldurtia? Txingurri guztien izenean etorri naiz. Bai, Baita beste aberetxoen izenean ere. bai. Zuek animalia guztioi kanta asko eskaini dizkiguzue. Eta ea horietako bat kantatzen duzuen gu denok pozteko. Bai, txirriton. Kantu bat? Bai, saluk enten ditu, kontxo. Aberentzat? Kantu piloa daukagu animalitxoi eskaini eta oitako bat kantatzen egite. Zein da, famatuen horien artean. Badakit. Bai, doski. Zein da, ze kantu da hori? Pintxo kantatuko hori zen kantatarrekin. Bai. Pintxo. Txingurriarentzat. Pintxo, gure txakurra daka. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra daka. Pintxo, bere izena du. Txuri beltza da, piztu koske egiten, begi bat pizten du jolastu nahi badu. Txuri beltza da, ez du koske egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Pintxo,